Beno bai, izena antzekoa da, Zabaldu ateak, izen honekin atera du Urtz musika taldeak bere disko berria. 1998 urtean sortu zen Urtz eta ibilbide luzea egin ondoren orain euren sustraiei uko egin gabe bide berritzailetan murgildu dira. Eurekin izan gara gaur entseguan zeuden bitartean. Sestaon gaur eguna dirdir zegoen dirdiratsu baita Urtz taldeko kideak ere estudiora sartzean. Xabik, Anderrek, Danik eta Jorgek azken bi urteak eman dituzte sorkuntzan. Bereziki Xabik izen sortzaileak Iñaki Lazkanoren laguntzarekin. Zabaldu ateak, zabaldu ditzakegu, bihotzaren ateak zabaldu ditzakegu, maitasoren ateak, askatasunerako ateak, berdintasunerako ateak. Azken batean bizitzaren aurrean daukaten jarrera ere bada diskoaren izena. Munduaren aurrean bereziki kantu batean agertuta hain zuzen migrazioaren arazoa azelaratu nahi izan du Urtzek. Sentimenduz josita dagoela abestia. Eta Salak ere berez hitz egiten digu. Barnean dauden 10 abestien irudia dugu. Neska bat bizitzaren aurrean bihotz puxika bat ondo estututa. Etorkizunari begira. Bai, egia da osotasunean badirudi maitasuna hor badagoela abesti guztietan barna, eta neurri handi batean hala da. Lehenengo kontzertua hilaren 22an emango dute Bilborroken, birari hasiera emanez. Nork asmatu ditu hormak, honela dio Zabaldu ateak abestiak, baina galderaz josita daude abesti guztien hitzak. Etor da bila beraz, zoriona, maitasuna eta bakearen argia Urtzekoek euren bihotzen ateak zabaltzea.